Erdiaroan antzezleak ez gintuzten kanpu santutan ehorzten. Eta mende batzuk beranduago, gu gara kanpo santutan sartu nahi ez dugunak. Ez dugulako antzerkia hor ikusi nahi, lurrazpian. Horregatik askotan, hildakoak gu izaten gara, arrotz sozialak, mendetako harri hori sorbaldan daramagula, baina bizirik. Ez dakit nork eta noiz agindu ziguten mandatua betetzen. Ezurrak bere lekuan, eta leku bat ezurrentzat. Guk ez dugu hondar arkeologiko bat izan nahi. Gauzak bere lekua har dezaten egiten dugu lan. Eta poetikoki saiatzen gara, hori bai, kontraesanekin beti, baina saiatzen gara inguruan dagoen desorden guzti horri buruzko galderak egiten. Galderak, beti galderak. Horixe da gure lan eremuaren, eremu labainkor hori. Eremu ukiezina. Materiazko ezer uzten ez duena. Ikusleak dira, beraiek dira, gure lanaren jabe. Azkenean, beraien baitan gelditzen da guk estenaratzen dugun hori, ez? Eta gure baitan gelditzen da gure arbasoen historia. Materiazko ezer. Paco Revueltas antzerki sortzaileak idatzia. O antzerki mundua, sortzetik garbia, bertsolari birentzat hain artelarria. Sorkuntza lan arlo bat parean jarria, profesionalki oso abera interesgarria. Lenik diru laguntzak eskatu apalki, 8 dudel horrita 10 imprimaki, forma eman zionak alako lan bati, suspenseari buruz zertxo bait badaki. Gero egonaldiak marka bat ariman,
Eguna maite zinak aktore rutinan, jateko hotzak eta lotara izkinan, guztira zurito bat Maria Kristinan. Gehitu honi mundutxo honen konklabea, lenik norbanakoa, ondoren taldea. Zaintzazu zuzendari baten boutadea, eta aktorearen sensibilidadea. Eskerrak ikusleak txalotzen duela, gure buruai buruz zerbait dioela. Dekorazio hutsa gineake bestela, horman eskegitako sari bat bezela.
buka dezagun bortizkeriarekin. Bortizkeria ez da negatiboa antzerkian, baina antzerkia bera bortizkeria da. Artaud, Brecht, Bruck, eta beste hainbatek aipatu dute antzerkiaren ankerkeria beharra. Antzerkiak bizia lardaskatu behar duta, hitzartze antinaturalista horrek hitza agerrarazi behar du biluztasunaren austenitatean. Gure antzerkia hiltzen ari du gaien interesik gabeak eta irudi impactanteen faltak. Erakundeen antzerkian, berriz, espektakl vivant edo ikuskizunaren nozioa ezarri nahi dute. Hemen ari gara elkarri gezurka, hau edo hura oso nadela, aurreratzen ari garela eta antzerkirik ez delarik bat ere aipatzen gure elkarrizketetan, polemikari ihes egiten diogu, eta hortaz, tabuak tabu izaten jarraitzen dute. Kulturak ez du biziarekin harremanik. Lo belarra da. Aurreratzen ari omen gara, eta gure gazteak gazteleraz eta frantsesez ari dira. Euskarak ez duelako interesik gure ondoeza azaltzeko. Gure minak askatzeko. Ta gure begien aurrean, aldatu nahi zaio antzerkiari betidanik eduki duen funtzioa eta izatea. Berea duen izate bortitz hori zikiratu nahi da. Kontrairitzirik ez delako onartzen. Pentsamolde antidemokratiko honek oposizio guztiak ukatzen ditu eta deskalifikatu. Kontrairitzia bera da bortizkeria. Onartu ezin dena. Testuinguru gaxo honetan. Antxon Luku. Ederra dela, askori diot aditzen, baina aktoreak horrari dira, tabernan kopak zerbitzen. Saiatzen naiz ibiltzen, kantuz dirua biltzen, komediante moduan, debalde pesta preparatuta, ezin da bizi munduan. Memoria da komedianteen, sortze iturriko ura, improvisatuz bihurtzen dana, nahi edo alden ura, naiz azpiegitura, ere baden kultura, behar dute elkarrosatu, memoriak iraundezan nahi bada, ezin da improvisatu. Eskola ona eta musika, zertarako nahi ditugu, ez bagara geure antzerki, ta ez bagara kantugu. Kexu traza hartu du, kito negar lanturu, eta miseriak utzita,
taula gainean bizi garata, egiguzue bisita. Bueno, eta iritsi da, aurtengo Donostia Antzerki Saria banatzeko momentua, jakingo dezuenez, aurten Le Petit Théâtre de Pen, arte drama eta Deja Vu Panpin laborategia Euskal Konpainiek sortutako Frankoren bilobari gutuna antzeslanak eskuratu du sari hau, eta sari hori emateko, hemen daukagu, Donostiako alkate, Eneko Goia, oraintxe igoko da Oltzara, eta berak emango dio saria. Keixo, Oltzan zegoen ja. Eta Enekok saria emango dio antzeslan honen zuzendari den Shimun Fushi. Mesedez, Shimun, alduzunean. Mil esker, hiru taldean izenean, lankide guztien izenean, eta bitxi zait aktore bezala mikrofono batekin hitz egitea, baina egingo dut. Bakarrik esateko alaik ere, esaten dut mil esker simino hizkuntza batean. Zeren guraindik ez dugu lortu gure hizkuntzari ematen edo gure hizkuntzan adierazten diren arteetan emaiten behar duen balioa. Joan urtean begiratu dut, iparaldeko naiz, entzungo zen ez. Begiratu dut iparaldean begiratzen aldira 182 ikuskizun frantsesez, euskaraz 12. Egiten dudanean sorkuntza bat euskaraz, askoz ezagunago naiz Euskal Herrian, lortzen dut, frantsesez sortzen dudanaren erena. Oraindik, gure hizkuntza, beraz, siminu akurgarriak, ez gira orainik humanoak. Ea lortzen dugun gure aurrentzat, ondoko belaunaldientzat, eta zure aurrentzat. Maiten, ukandezan asmoa, xantza, euskaraz pentsatzeko, bere ondo ezak adereazteko, behar ditu ereduak, eta arteak sortzen ditu eredu horiek. Beraz, euskaraz pelikulak, antzerkiak, eta arte formak guztiak, izan ditezen normalak eta dedikadezagun hortarako behar duen indarra eta balioa. Mil esker. Orain hemendik bizpairu minutu, guk berrituko badugu lan txiki bat egiteko hemen. Uste dut badela ere leku pila bat hor azpian, ordan gainean direnak, uste dut politizia kentzen alduzuela eta hartu iritsi ez direnen lekuak, jautsi, egin normaltasun osoan, hau gure atxea da gutxienez gaurko, eta ez dut esaten zuetzat, guretzat esaten dut gozoago delako. Eta beraz, nire eseriko naiz, bizpairu minutu gauzak esartzeko, gotzon, ez azaluk hasierako sagerako musika, ezarriko dugu sagerako argia, eta mil esker danoi, hemendik 2 minutu hasten da. Mil esker.